Historikoki ez dago itxurarik Ipuzturin da beste herri askotan suposan daudet bez aurrekontu partatzaileak eitzea, ez? Batez bere egun gara ohitute, ba lehen hemen Ipuzturin PNVek itxea moduan, ez? Osea, aurrekontuak ez ziren publiko egiten, bez? Osea, nonok egiten zuen, nor lotzen ziren eta inok ezik izen zara egiten dan, da gero urtea bukatuta gero, ba ez dakit, ba aprila, maietzean edo lanik ja legez publiko egiten ziren zela joan ziren presupuestoak eta bueno, ziginen apurtxu bet apurka-apurka partatzaile etzen, baina lehenengo aurkezten. Lehenengo pausua izan zen aurkeztu eta esan zer gure dagoen egin. Eta gero ia hurrengo pausua izan zen ja jendeari eskatu, ia, oza, parte hartzea deitu, batzar bat egin, eta ia euren ideak hartu, eta hori. Bilduko gara. Bilduko garenez, bi oinarri sendoak dekoguz. Gardentasuna eta partaidetza. Gardentasuna itzeko zer da kontuek emon. Eta kontuek emon biguz, kontuek ondo emoteko, ulertu biguz guk ondo. Zein jogu guk aurrekontuekin? Ba, lehenengoz geuk ulertu. Guretzat informazio emotie ez da kilo bat dekon dokumento emotie. Eta erabilgarri eitxe eta jentik ulertzeko modu eitxe. Hori zeda inogun ariketa eta orduen guk oso ondo ulertu duguz aurrekontuek eta kapaz izen gara kontatzeko jentiri egunien zelan doazen gure diruen asuntuek. Oso parte hartze handiz eukik genduan, osak, jente asko etorri izan, eta jentiak emoban, ba, bueno, euren eretzi ja. Joan ginen galdetzen, ba, ze arazo dagoen, auzo, baina batzarkin barik, eurek ez berra asko egiten. Eta, bueno, ba, danetatik egon za, jentiak esatean, bai, ondo dago, gaztatia jaietan, igual hartzu gaztaten da, baina bentsat, udala gaztaten bau diru bat, kontutan hartu biko dabe, bai, jenten hausi jentzako, ez da. Ero, ba, ez dakit, espaloi bat apurtuta da hola, holako gauzak, azkanean herritxarrak indaukasunean euren kezkak eta euren arazua, holako gauzak, baina bueno, bebai pentsatzen dugu gutzako oso ondo daola hurbiltasun bata eta eurak aldabela esan, holan, herri batzar orokor baten, igual ez dira zauzartzen, eta topaten diraz ba, lagun artian da tranquilago gauza komentateko. Gero dekoguz injerentzia batzu, claro. Hori politxe da, dana holan egin alizengo bazan, baina gero dekozu zor lege batzu, Rajoyren gobernuaren sostenibilidade presupuestarioaren legie. Bata da, arregla bat esaten dauena, estabilidad presupuestaria egon bidauena, eta horrek esan gure dugu, udaletxek ezin dabela defizitagaz amaitxurtie. Hau da, ezin zu gaztau, inundik inora be, ingresaldozu, baina diru gehiago. Hori egiten mazu, bueno, badekuzuz beste gauza batzuk egiteko planer ekonomiko-finanziero bat, eta hori, baina igual neurriri garrantzitsuena da, superabitagaz amaitxo eskero, hau da, diru ez sobran geratu iten baiatzu gaztau barik urtieren amaieran, ezin zula gaztau, udaletxek ezin dauela gaztau bera gure dagoen gauzatan. Bagu pentsaten badugu be, igual lentasuna momentu honetan lanak dekola, bagu ezin jugu lanien inbertidu. Ezin jugulako kontratatu jenti, hori debekatuta dagoelako legez. Zorra baldin badeuko banku bateaz, diru hori sobran geratu jakona bankuari paretako izan behar dau. Ze gobernuaren helburue da modu batetik edo bestetik zor publikoa gitxitxia. Hori da beran objektibo nagusize, naiz da legiak esaten dago enplegu sortzeko dala eta hazkunde ekonomikoa bultzatzeko dala. Hor sartzen diren neurri guztizek helburua dekoiena da hori, osea bankoe jaso dezatela dirue, zorra publikoa apur bet gutxitzen joateko, Europagaz kumplidu alizateko. Pentsatzen badugu be, ordainu inberdala gabonetako ordainzaria hori bezin jogu behin. Debekatute dago. Orduen, gardena bai, parte hartzaile bai, baina atzetik dator ba, makila hori. Artun dira zen ekarpen guztizakin, batzar orokor bat, eta bueno, komenta apurtxu bat jentiari esplika, zer izan dan, zertxu prioridade dauzen, eta gero, baina udalak horre ikusiko dau, zertxu gauza, bai benetan aldira zenein, eta zerrez, baina bueno, beti kontutan hartutan oski, erritxarren berbia. Eskatzen dabez mila gauza, baina jakin ez zer dekogun, baina hobetu ulertzen dabe, erabakitzek hartzeko konstientek egiten gara, danon hartien, por supuesto. Ba, bueno, lehentasunak amen edo amen ipiniko guze, hauze da kontatzen duguna. Gero beste regla bat badaude bai udaletxieri aplikau iten jakena, eta da, ezin dabela, naiz da ahal izan, ezin dabela gaztau, legez debaketuta dauelako, porcentaje bat baino gehiago. Osa, zuk gaztau badozu aurton 100, eta torren urtien 102 baino gehiago ezin zu gaztau. Osa, porcentaje bat ipintzen zuete, zu datorren urterako da 1,7, eta hori bezin zu gain ditu.
Orduen, diru gehia badeko zu, eta ezin bazu gastatu, badatorren urtien besobran geratuko jatzu, orduen banku bari emango txasu. Nahiko larria da, nire ustez udaletxeko autonomia ja ez da existitzen, kontuan hartzen baduzu, helburu horrek, zor publikoa gutxitzea, baldintzatu egiten dabela guztize, zega horrek ez deu kontuen hartzen zerbitzu publikoen egoerie, bardin dio, eskola jausten bako zu, edo herriko bidie zulos beteri bako zu. Espazu kumpliduten horrek porcentajie, ez izuz arregla hori. Eta diru besobran bako zu, hori barik egin bizu bankua samortiza osora. Gero eta ingreso gutxiago deko guz. Zegaro, dirurik ez dau, jendiek ez daupaetan impuestorik, diputazioak ez da berrekaudetan, orduen, udaletxi jasotzen dugu zen diruek diputazioetik datoz, eta datoz zergatatik. Orduen, zenbat eta zerga gitxia horrekau da diputazioet, zenbat hainbat eta diru gitxia okiko da bezu udaletxi. Orduen, ingreso gitxiau, gastu gitxiau, eta zerbitzu publikoek mantendu ezinik igual. Baina hori bai, bankuko zorra, hori da prioridad absoluta, legik además horregaz pentsetan dut horregaz berba bat esaten dagoela. Bankuari paeti ezorra deko prioridad absoluta sobre el resto de los gastos. Orduan hori zeitzen dugu, ba, aleginek gamduzekein, ba, informazio eskura eta modu errezien ipintzeko. Esate baterako, hau, banatu dugu etxe guztizetan, baina gero zein dugu, auzo guztizekin egon. Hasi ginen, prozesu hasi gendun, azaroak 9 zen. Eta bukatu dugu, ba, pasadan 14an, abenduek 14an, auzotarrekin. Ikusi duzuenez, busturi oso herri handia da, eta auzo asko dekoz. Deko balio bat, zuzenien jentearen gandik ulertzie, ba, behitzu, nik hemen alkantarilekin deko guarazoa. Beste handek, arbolak tapatzen da bezala farolak. Eta horrek gauzak, ba, igual, ez die zain gastu potoloa bez, baina eguneroko bizitzan, ba, errastasuna gamoten da, eta diru gitxigaz, ba, hemen da ginen ditzen. Ba, igual horretarako balizio dugu.